Limoi ondoaren loreak, Lur Gaiazategi eta Susana Martin. Nicaragua eta Euskal Herria artean mananduta dagoen familia bat da. Ustekabeko batean, Violetak bere ama Gracielarengana joan behar du gaixorik dagoelako. Bere alabaruna Inaxirekin, Claudiarekin eta Danielarekin geratuko da. Eguneroko bati esker amonaren berri jasoko du. Bideo horri esker, Luna gauza asko ezagutuko ditu.